eialdiat, ba, bizitza osoa inongo rekonosimientu goi gabe, zaintzan ibilidan emakume hoiei. Boskatu EH bildu. Bigarren mailako gipuzkoa sentitzen zaretenok. Boskatu EH bildu. Illa bete osoa lanean eta kontuatzen zeatenak etxeatela iritsiko ige bukaera. Boskatu EH bildu. Atzerrira joan behar duten gazteak. Hemen instituzioek estigetelako eskaintzen, ez lana ez etxea bizitzeko edatxetik alde iteko. Boskatu EH bildu. Normaltasun guztiarekin, berdintasunean, bizi ezin induzuen emakumeek izututa askotan eta garbi dakazuenak ez dizkizuela ezdikiz, etorkizunak aukera berdinak eskiniko zergatik eta emakumea izateatik. Boskatu EH bildu. Zuen jatorri edo orientazio zezualagatik ikusten ba, sentitzen baizue marginatuta zaudetela, boskatu EH bildu dagoenarekin konforme ez eta gipuzkoan zerobetu dagoela petzatzen duzuen guztiok, boskatu EH Bildu. Kaleti joan eta gure taldearen argazkia ikusten dudanean e, emozionatu egiten naiz. Benetan ilusioa sekulako indarra ikusten dudalako, sekulako gogoa, gaitasuna eta joan esan duen bezala koloreak ere ikusten ditut tolosak dituen kolore desberdin guztiak islatuta daude gure autagaitzan. Benetako herri autagaitza osatu deu eta nabarmenduko nuke autagaitza honek daukan ilusioa, daukan gaitasuna eta herriarekiko duen kompromisoa. Herrian dagoelako, herrian dagoelako Euskal Herria Bilduren benetako altxorra eta herritar bakoitzak eskaini dezakenetik egingo dugulako Euskal Errepublika librea. Hortik bakarrik egingo dugulako, guztion artean eraikiko dugulako Euskal Errepublika libre hori eta horretarako guztiak gara garrantzitsuak, baino gara batez ere ezinbestekoak.